Orain arte genekinez, gizaburua zen tumulo bat, historia horreko sepultura bat, eta sepulturaren tipologian arabera tumulo bezala eman da zehon. Arnaru da inguru honetan gehienak trikuharriak baitira, eta gure ikerketa arkeologikoan, gure indusketa arkeologikoan, egin duguna da azaleko belarrak eta lurrak kendu, tumuloa nolako dan ikusi eta aztertu, eta gero zundaketa txiki bat egin dugu, indusketa txiki bat egin dugu tumularen erdian. Eta espero genuen bezala aurkitu izan ditugu, aurkitu ahal izan dugu trikuharri bezalako ganbara baten egitura horren arrastoak. Ganbara hori ez dago osorik, bakarrik gutxienez lauza bat badago bere tokian jarrita eta baliteke bigarren bat ere bere tokian egotea. Hau da, ganbara osatuko luteken harrietatikan, bi ematen du daudela bere goera originalian eta gainontzeko falta dira. Hori ez da bat ere arrarua izaten, sakeo asko eta normalen nahiko ibilita egoten dira olako egiturak eta ez dira, kasu gehienetan ez dira osorik aurkitzen. Eta kasu honetan gauza bera gertatzen da. Egituraren, ganbararen estrukturatikan pieza batzuk falta zaizkigu, baina jatorrizkoak aurkitu izan ditugu. Eta ganbara horren barruan, egoliaken arrastuei begira, lortu dugu, arrasto interesante batzuk, interesgarri batzuk errekuperatzea. Gehien bat zeramika zatiak, historiako ontzien zatiak, eta giza-ezurrak ere bai. Giza-ezurrak nahiz eta oso txikiak izan, oso interesgarriak dira eta zer nolako, ikusi behar du, zer nolako informazioa ematen diguten. Bai karbono 14ko datazioen bitartez eta gainontzeko analiziei begira. Eta hortaz gain ere errekuperatu ditugu harri tresna batzuk, harrizko tresna txiki batzuen arrastuak, eta tipologian aldetikan ematen du denera tumulo honen, trikuharri honen erabilpena denboran zehar oso luzea izan dela. Ematen du neolitotik brontzearo arteko erabilpena izan duela. Hau da, Kristo horretikan 4.000 urte ingurutik, 1.500 arte, 1.500 arte. Eta horixe da orain arte lortu dugun informazioa. Etorkizunean saiatuko gera, egitura pixkat zahar berritzen eta aldan neurrian bizitagarria uzten. Egitura dauzkan lauzak eta ondo finkatu eta tumulari falta zaizkion harriak eta pixkat berriro osatu. Jendeak hobeto ulertu dezan, zer nolako egitura den, izan zen bere garaian gizaburuako trikuharria.